Ona, ez? Oso oroitzapen ona daukat. Eta batez ere igual harrigarria. Azkenean beti espero dugu euskal komunitatea nahiko txikia dela uste dugu, eta orduan euskal komunitate ikerlaria are txikiagoa ez, baina ez zen horrela izan. Nik espero nuna, baina askoz jende gehiago aurkitu nuen han, bai. Batez ere giroa, azkenean nazioarteko kongresuetara joatean eta beti izaten dugu horrelako presio bat edo ez, oso zuzena izan nahi duzu, beste hizkuntza batean ari zara normalean, ez dakizu zer galdetuko dizuten, eta ikergazten naiz eta oso kalitate handiko lanak izan eta zorroztasuna eta galdera beteak edo egin, zure hizkuntzan ari zarenean beste nolabaiteko goxotasun bat edo ez zaizu hain arrotza egiten, hori ezta? Orduan, zentzu horretan esperientzia oso positiboa. Bai, gogoz, eta, batez ere igual fitxatuta daukat hor badago tailer bat, prozedura feministena, eta bai, badaukat gogoa. Azkenean, psikologia fakultateko psikobiologia ikertaldean edo lana egiten dugu estresa eta depresioa eta estresa eta minbiziaren arteko lotura ikertzen edo. Nola heldu ginen bularreko minbizia zuten parte hartzaileekin lan egitera, aitzindaria hor nolabait nire lankidea Joana Perez psikologian doktore izan zen, eta hura konturatu zen bularreko minbizia gainditu ondoren, ze izan ere biziraupen tasak gero eta handiagoak dira eta jende gehiago bizirauten du, ezta? Baina gainditu ondoren, emakume horien depresio tasa gainerako biztanleriarena baina askoz handiagoa zela. Orduan bazegoela zerbait ez, edo minbizia bera, edo minbiziak suposatzen dituen faktore psikologiko eta estresore sozial guzti horien ondoriozko zerbait, ez ondorenean ere eragina zuena. Orduan hortik handator, gaia. Zalantzarik gabe, hortan ari gara gulanean eta bai, ez, guk uste dugu oso importantea dela. Zergatik, osasun gintzan beti esaten dugu pertsona izaki biopsikosoziala dela, ez, eta oso hitz potoloa da eta oso polita gelditzen da. Baina gero egitan, praktikan, ez da hainbeste lantzen edo ez da hain argi ikusten, ez? Nola eragin diezaioke aspektu sozial batek edo adibidez laguntza sozial gutxi edukitzeak, ez, pertsona baten osasun fisikoari, ez, hor, barruan gure organismoan ze eragin izan dezake, hori ez dugu hain ondo ulertzen. Badakigu, pixka bat, senak esaten digu hor badagoela zerbait, baina ikertzen ez baldin bada azkenean ez dakigu zertan, ez, zehazki zertan datzan horrek. Eta, hortan alegintzen dira. Ideia hori litzak ezta. Hasieran hasi gara bularreko minbizia gainditutako emakumeetan, eskuragarritasun handiago eduki genuelako, elkarte asko daudelako, bolondresak atzeman alizateko, eta baina asmoa litzateke ikusiz gero bularreko minbizia izan duten emakumeetan eraginkorra dela, beste minbizietara ere zabaltzeko. Eta azkenan elkarlaguntza proiektuak egiten duena edo da, bularreko minbizia duen emakume bati diagnostikoa ematen zaionean, ikusi dugu gure ikerketan laguntza sozialak eragin handia duela depresioa garatu edo ez garatzeko orduan, eta orduan nolabait bularreko minbizia bere esperientzia berdina edo berdintsua pasa duen eta honik atera den pertsona bat esleitzen diogu, eta horrek astean behin egingo dio horrelako ordubeteko saio bat hitz egiteko sintomen inguruan, eta orokorrean bularreko minbiziak suposatzen duenaren inguruan. Nolabaiteko laguntza bat edo hor figura bat, bere gana joa ahal izateko figura bat edukitzeko. Espero dugu luzarora lagunduko diola prozesua arinago izan dadin eta bere osasuna ere hobea izan dadin. Komunitate esan duten bezala ez hain txiki handiago, ikerlari euskaldunen komunitate txiki handi horren parte izatea, eta, agian ikerketa grina edukitzea eta euskeraz ikerketa hori zabaltzeko gogoa ere edukitzea. Nire ustez azkenean kolaborazio aukerak izateko eremu bat edo sortzea, edo sare bat, euskal ikertzaileen sare bat sortzeko garrantzia handia du. Azkenean beti urrutira begira egoten gara eta ez dakigu gure inguruan ze punta-puntako ikerketa egiten diren, ezta?
Orduan, nik uste dut alde batetik hori ditzatekela garrantzia eta bestetikan agian divulgazio aldetikan suposatzen duena. Zer esan nahi dut horrekin? Azken finean, euskaraz artikulu zientifikoak eta argitaratzean edo horrelako bideoak egitean eta ez da, jendearen gana iristen gara, gizartearen gara iristen gara eta gizartea konturatzen da azkenean zer egiten duen zientziak, ez? Eta azkenean zergetatik eta doan diru hori zientziara doan hori zergatikan doan horra, zergatikan den garrantzitsua. Bai? Azkenean zientzia bezala garatzeko behar dugu inbertsio bat egitea, baina nek ez gertatuko da inbertsio hori ez baldin badugu ezagutara ematen gure ikerketaren garrantzia. Bai?